Koixo, kapitalen limitekin jarraituz, orain honetan ikusiko nola bihurtu infinito ken infinito indeterminazio lopitalen indeterminazio batean. Gogoratuko lopitalen erregela, limite f sati g, 0 esati 0 edo infinito sati infinito indeterminazio bada, orduan limitea, da perdin limite f prima g prima. Limite f sati g, ken h esati funtzioa, ez? Bi zatik eguen kenketaren limitea. Infinito ken infinito bada, infinito ken infinito, 0 zati 0, infinito zati infinito, erako indeterminazio bihurtzeko, zatiki bakar batean bihurtuko. Eh? M kate ginez, g biderri, orduan, f biderri funtzioa, ken h bider g, g biderri funtzioa, hemen eh, izango dugu lopitalen indeterminazio bat. Honi, oh, ikustetzagune adibide batzu, lehenengo adibide honetan, bat ordezkatzen du, bat zati batken ken bat 0, bat zati 0, 0, Eta ken bat zati logaritmo bat ala 0, bat 0, infinito. Beraz, infinitoken infinito. Orduan, zerringo du lehenengo honetan izendatzailea eta zenbakitzalea biderrelen x, kostundasun moduan, eta bigarren honetan, zenbakitzalea eta izendatzailea bider x, e, ken bat. Orduan, izendatzailea komuna izango dugu, batean ipeniko dugu, eta bat ordezkatu. Bat bider logaritmoen epertar bat 0 denez, 0, minus bat gehi bat 0, bat. izendatzen da zelene batken bat 0, 0, 7, 0. Orduan, lopitalen erregeela aplikatu dezakegu. Zen bakitzaileen derivatua, isa bider helene isa, bider kaduren derivatu, isaren derivatua bat, bider helene isa derivatu gabe, gehi isa, bider Ln isa derivatu dela basat isa. Hemen, simplifikatzen dugu, isa eta isa, orduan, minus batken bat 0, bat beraz, LN isa, geratuko, zenbakitzailean. Eta, izen dazalean, deribatu egin ondoren, bider kaldaren deribatu, hemen zuen, ez? Ixaken bat bider isa, satiki moduan, bat zati jarri zatiki moduan, ordezkatu bat, logaritmo bat, zero, logaritmo bat, zero, batken bat, zero, zati 0. Deribatzen dugu, elein eixaren deribatu bat zati hemen izendatzen den elein eixaren deribatu bat zati isa, eta hemen, isaken bat zati isa, deribatu, zati deribatua, eta zenbakitzalde hau simplifikatuz, isaken isa gehi bat, beraz, limite basate isa, eta izendatzelean basate isa, gehi basate isa berbi. Bat ordezkatuz, ze ikusten du, bat, zati bat, gehi bat, bat biren, da, limiteren balioa. Bigarrena, zero ordezkatuz isaren lekuan, bat, eber zero badenez, bat gemat zero basati zero, infinito. Bigarren honetan, basati zero, infinito. Berriz zero infinitoko infinito, izendatzale bakarrera, lehen zatikia, zenbakitzaile eta izendatzelea biderrisa, eta bigarrenean zenbakitzaile eta izendatzelea biderra berrisaken bat, orduan izendatzaile berdina unez, bakar batean, eh? zatiki bakar batean idatziz, goiko isaken, parentesis eberrisaken bat, ikurrak ikurra aldatuz, ken eberrisakei bat. Ordezkatu isan lekuan 0, 0, ken eber 0 bat, minus bat gehi bat 0, eta izendatzen ere, eh, eber 0 bat, ken bat 0, bider 0, 0 lopital aplikatuz, isaren derivatua bat, minus eberrizaren derivatua eberrizaren eta baten derivatua 0. Izen datzalean, bider kaduran derivatua, eberrizaken baten derivatua eberrixa, bider bigarren aixa derivatu gabe, gehi eberrixaken bat, biderrizaren derivatua dela bat. Beraz, batken eberrixa, zati, eberriza, biderriza, gehi eberriza, ken bat ordezkatzen dugu, eta 0 zati 0 ere. Berriz derivatu, zemak izalean eta ja azkenen gualdiz. Eh? zenbakitzailean minus eberrisa, izen datzailean, hemen biderkaduraren derivatua, eberrisan dereo eta berrisa, eta minus baten derivatua 0. Hor, dugu, isaren lekuan 0, eta zera izango dugu, hemen txen, bider 0 dauen ez 0, eber 0, eber 0 da bat, bider bat bat, eber 0 da bat, hemen gehitzen, beraz bi, eta zenbakitzailean, Eber 0 badenez, minus bat orduan minus bat dire. Azken egonetan, 0 ordezkatuz, basatei 0, ken de 0, infinito, ken infinito. Berriz ere, izen da komuna, x bidar zen, zin e, isa izen da zalean, zin isa ken x zen bakit 0 0, 0 ordezkatuz, lopital aplikatuz, zen kos x ken bat, izen da zalean zin isa, gehi isa, bider isa, bider derivatu eginez. Ordezkatuz, kos 0 bat, batken bat 0, bat izendatzen ere 0. Lopital berriz ere, kosen oren derivatua minusinu, bat en, minus baten derivatua 0, eta izendatzen ere sinuen derivatua kos, biderkadura, isaren derivatua bat bider kos, hemen txen bat bider kos, gehi isa derivatu gabe bider kosen oren minusinu. Hemen ere, ordezkatzen dugu isaren lekuan, ez? isaren lekuan ordezkatzen baduzue, 0, kos 0 da bat, gehi, hemen ere kos 0 dala da bat, gehi, okay, baina 0 bider sin 0, 0 eta zenbakitzailean 0. Beraz 0 zati bi, berdin 0. Ezkarek asko, agur.